Urtero bezala, Arrateko Amaren eguna igaro eta hurrengo domekan ospatu da kofradia eta baserritar erretiratuen eguna aurten ere. Eibarko udala antolatuta, atzo arratzaldean hiri-demak jokatu ziren Arrateko probalekuan. Hiru hiri-pare aritu ziren bertan 1800 kiloko probarriarekin lanean. Jose Luis Arazola eta Feliz Beitia izan ziren epaileak. Vicente Areta Mendigoitzi eibartarraren hiriekin hasi zen hiri-dema eta Iñaki Urrutia eta Galder Bolaño itzain zituztela, ordu erdiko tartean 57 plaza, 5 metro eta 60 zentimetro egin zituzten. Bigarren hiri-parea Elgoibarko Zoarterena izan zen. Iñaki Urrutia eta Galder Bolaño ere izan ziren itzainak hemen. Hiriek erritmo bizian hasi zuten proba eta hala jarraitu zuten ia amaiera arte. Azkenean 59 plaza egin zituzten. Eta hirugarren hiri-parea Ezker itsasoko Iker Zubillaga Aigeldorena izan zen. Hauek ere polito hasi ziren lanean, baina 54 plazak eginda eta proba amaitzeko ia 3 minutu falta zirela, hiri-pareak planto egin zuen eta Iñaki Urrutia eta Ezker Zubillaga itzaina gogotik ahalegindu arren, antza amaitu zuten proba, 54 plaza, zinta bat, 3 metro eta 54 zentimetro eginda. Horrela, aurtengo kofradia eguneko hiri-demak irabazi dituen Elgoibarko Zoarterentzat izan ziren 2 manta ederrak.